Zientziaren eta teknologiaren esparruak neskei eta emakumei zabaltzea. Horixe du helburu Inspira izeneko manifestuak. Manifestu honekin bat egin du Miguel Altuna Lanbide Heziketak eta bertako irakasle Alaitz Kristobal dugu gaurko honetan gurekin. Zer da manifestu honek dioena? Horixe galdetuko diogu berehala. Alaitz, arratsalde on, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, Inspira manifestu hau, nondik nora sortu da, zein ja bere jatorrixa? Berez Deusto Unibertsitateak sortu daben manifestua da, eta bertan eskatzen dana da neskei eta emakumei zientzia eta teknologia esparruetan espazio bat zabaltzia. Ze berez gaur egun beraien presentzia oso bajua da. Eta zeuek bat ikia erabaki dozue manifestu honekin, zergatik? Bueno, besteak beste gaiarekin bastante sensibilizatuta gaudelako. Pausoak ematen joan behar gara, eta hau izen da, pausotxo bat. Eta zergatik uste duzu gertatzen dela hau, zergatik onjokan zientziak, teknologiak askotan badirudi azarre dauzela, ez? Emakumiekin, edo alderantziz, edo horrela egiten ditugula gauk. Holaxe da, muga asko daude, era askotakoak, estereotipoak, rolak, rolmanaketak, eta guzti horiek konturatu barik txiki-txikitatik barneratzen goiaz. Eta orduan gero horrei buelta ematia oso zaila da. Zuek hori adibidez, ikusten duzu Miguel Altuna Lanbide Heziketan? Hori gertatzen dela edo realidade hori ikusten dela? Oso nabarmena da, ze espezialidade batzutan teknologikoak dienak eta industriara oso bideratuta daudenak, gehiengoa, ehuneko ehuna ez esatiarren, mutila dira, ez dago neskan presentziarik. Eta aldi berian beste esparru batzutan, kontrakoa pasatzen da. Administrazioan adibidez, dana neskak. Orduan dau, genero desberdintasun nitzela. Beraz, emoten dau garai batzutako kontuen inguruan gabitzela, baina gaur egun honeik oso esan nahi dute, sendotuta edo oso sustraituta dauzen rolo jolasak dira nola baita ez da? Horrela da, bai. Eta pixate honen inguruan zergatik da garrantzitsua emakumeak eta neskak horrelako esparruetara zabaltzia? Inguruko enpresekin harreman handia dakagu, bestia beste dualan kontura, FP duala, bastante ezaguna da azken aldixan, eta praktikak diela eta azkenean ikasle asko dauzkagu inguruko enpresetan. Eta beraiek trasladatzen digutena da, ez dutela topatzen pertsona kualifikauak beraien beharrak asetzeko. Eta ez da neskak ez dituztela topatzen, da ez da mutilak ere ez, orduan beharra handia dago. Horregatik iruditzen zaigu importantia konsensiazio hau hastia oso txikitatik. Pixat, irakustia hortipe badauela bide bat, ezta? Esan edo, lanbideak edo bakoitzan ibilbideak ez dagoela generorik nola baita esateko, ezta? Hori da importantia, hori trasladatzia. Gainera hor komentatzen zenidan baita lehen aurretik berbetan egon gaienean, Fagorrekin gertatu zen, ezta? Fagorren itxirekin gertatu zen, ezta? Oso adibide esanguratsu bat aipatuko nukenik, eta Fagor itxi zanean, poliki-poliki inguruko kooperatibetan joan ziren pertsona horiek lanien hasi ziren. Eta enpresa hauek behartuta pertsona asko eta asko hurbildu ziren Bergarara. Gure zentrura espezialidade bat ikastera, Lanbide Heziketako goi-zikloko espezialidadeak, baina eremu teknikotan. Eta hauetariko pertsona asko emakumeak izan ziren. Eta poliki-poliki gai izen ziren ikasketa horiek egiteko, problema barik, eta bukatu eta eman zieten inguruko enpresetan sozio itxeko aukeria. Orduan, benetan ekimen motibagarri bat da, eta ikusten da posible da. Hori da, pixate, kaso hasiera baten derrigortuta joan zen ez da, bide horretara, baina ikusi behin, bat gai diala, beste edonor moduan, eta badakola irten bidea horrek, ez da? Hori da. Eta behin manifestu honekin batein ja Alaitz, ez dakit zele aldarrikapen horikiaz gain, bestelako ekintzarik edo planteatzen dauen, nondik nora bideratuko da nau? Pixkat, hau firmatzean kontua eta esatia gai honekin sensibilizatuta gaudela, dator
Ze azken aldixan gaude murgilduta proiektu europear interesgarri baten, eta engenderin STEM daka izena proiektu horrek, eta bertan bai Eskoziako unibertsitate batekin eta baita Hollandako beste erakunde erreferente batekin ari gara elkarlanean ikusteko mugak ze muga dauden, ze behin da berriz eremu zientzia eta teknologikoetan emakumearen presentzia industria txikietan oso bajua da. Horre elkarlan bat plantatzen da? Elkarlan bat planteatzen da, eta nahi dana helburua da, ikustia muga horiek nun dauden, zeitik sortzen dien, eta poliki-poliki nahi dugu ikerketa hori martxan jarri, gero aldi berian baita gure asmoa da plataforma digital bat sortzia, bertan publika balizeteko inguruko enpresek dauzkaten praktika honak, praktika eredugarrixak ere badaz, horiek jaso ditzagun eta zabal ditzagun, beste erakunde batzuk ikasi dezaten. Eta plataforma digital hortan ere gure asmoa da formazio plan bat bideratzea, erakunde desberdinentzat, ze lehenago ikiko dut aukera baita ere autoebaluaketa test bat pasatzea, eta guzti honekin bukaeran zertifikazio bat lortzea baita ere. Horre kuriosua da, zezuk aipatu dituzu Eskoziakin eta Herberekin ingo duzula nola baite elkarlan hau, eta hori ikusita, ulertu daiteke hau ez dela hemen gertatzen den gauza bat bakarrik, ezta? Esan edot, askotzan herrialde aurrerakoitzat ditugun Herberetan esaterako, horbe badauela arazo hau, ezta? Gertatzen dela errealitatea. Berdina. Azken finean, telebistak indarra handia du, eta baitzen dian anuntzioak die oso eraginkorrak, eta danok dauzkagu problema berdin. Edo une hori ikusten ditugun adibideak, ez da? Barneratzen goi esanak, pixkanaka. Rolak, ikusten ditugun rolak, eta ikusten ditugun... Txikitako jolas horreik eurakia askotan. Zein mezu bidaliko zeniek zeuk alaitz, telebistan beste aldian dauzen neska horreidi, dudabarik... zientziara edo teknologiara gerturatzen. Hori da, dudabarik esatia zientzia eta teknologia oso motibagarriak izan lehik diela, benetan sorkuntza bat bideratzen dutela. Eta ez hori bakarrik, eta gainera lana zaiela faltako. Orduan... Praktikora jota be, horbe badauela, ez da? Bai. Zeuk adibidez, esan duztasun pneumatika ematen dozula lanbide ziketan. Aurten pneumatika eta hidraulika, eta bai... Zeuk zeure bilbidea inozu, eta zeu behi izan zein eske horren adibidez, da? Hori, ni neube ingenieria naiz, eta... mutilez inguratuta egonez bizitza guztia. Eta baina, oso lan motibagarrixak aurrera eramatia tokatu zait, azizke, bai. Egon lehikela horti bat, zertaz gozatu. Hori da. Laitz, eskerrik asko, geurekin egotiarren, inspira manifesto azaltziarren, eta mezua heltzen dan, eta mendik urte batzutara, gaixa beste era batera dauen. Eskerrik asko eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Hurrengora arte. Agur. Eta guk